Bigarren gaia, bigarren puntua, bigarren faktorea diagnostiko horretan, ez? Ze estrategia behar dute hizkuntza gutxi botu bat ez da, zego parrotza ingo diferentziazioaren estrategia, ez? Nik uste hor sukaldariak seguraski hartuko nituzke adibide bezala, baino betiko adibidea denez, abeste adibidea jarri nahi izan dut. Eta da, badiez, arropa egin zan da biltzen eskanfank edo lore mundian, edo kukusu musu, horiek globalizazioaren inguruan ikustetari dira dago zartik, eta legia gure izkuntza hor dago, ez, edo zein lekutan aurkitu izan dut lore mundian edo eskanfank bizelako arropa estatu batotan, edo beste beste zein lekutan, ez, legia euskara badauka, legia marka horiek garatzea euskara hor egon da, ez. Hirugarren gaia, hirugarren elementua ez niretzako diagnostiko horretan, eta hor bai oso kritikoa izango naiz eta sentitzen dut baten bati molestatzen badio. Baina da nik uste, bankatuko dira zela, elebitasunaren dikotomiaren amaieran gau dela ez. Eta esango dut, zorionez. Uste, zorionez esan behar dara ez. Leira, nik uste dira, elebakartasunaren diskursoa, nik uste, ez daukago zertan garatu behar, ez euskara gero komunikano gehiago eta marrote urte bitartea gauetan ez. Espainola eta euskera, euskera versus espainola, ez. Segurazki bakarrik hori ez ez. Hori nik uste etor, hainetako berri hori nintzatik, eta nik uste euskara nintzatik hori oso gondro dugu gara da, ez. Ez hondo bakatzeko gustatzen entzai honak, baina bueno, nik hori da ikusten dut ez. Hori pasatuko gainatik epizka bat, bigarren planora ez. Diagnostiko sobretu nahi inda, zen dianetzeko elementu garrantzitsuak, interventzio hori edo hausnarketarako bidan faktore batzuk ez, nire ustez ez. Hanei bai ez, ekuazio berri bat planteatzen dut, euskara 2.0 esaten du banean, hor planteatzen dut ekuazio berri bat, ez niretzako dira konektatuak, jaren irrizkinak ertatzen dira, no? Divisio entre konektados y desconectados. Niretzako gaur egun oso garrantzitsua da hori ez, eta hizkuntzaren kudeaketan uste dela, guretzako baina txikiak izan da, are gehiago ez. Are garrantzia gehiago dauka, ez? Konektatuak, hiztunak, hizkuntz komunitateak, hori ezakigu nik uste ondoren ikan kudeatzen, eta lokalizazioa, eskure marka horiek, nahiz eta txikiak izan munduan horietzeko aukera bat, eta jendari goza, txikiak gustatzen zaizkio, eta gurea txikia da, inora gonde eta kende ustez. Eta plantatzen da lehenziko erronkak, ez? Hau. Etorkinak. Nik anekdota bat egin kontatuko zen, ez naiz zuek bezain aditua, segura eski Euskal Gintzan eta Euskara Planetan eta errespetu handiaren itzein goten dira horrela, esango da gauz guztiarekin, nik anekdota bat egin nahi dut pixka bat zehatu ez, azaldu ez, eta da, nola da posible, garantzazun korpus ere asteburuan, oinatik, hori denei gertatu zegoen, ez, niretzako oso esan gertatu izan zen ez. Nola posible, hostiletik igandera bitartean, tabernetan, zerbitzu, zuzeneko leku horietan, euskaraz ez egin izatea ez. Regia, zenbat galtzen egin gara hor? Asko. Niretzako asko galtzen egin gara. Asko, agian betiko bat ez jarraitu dugu begiratzen betiko foko horietara ez. Niretzako etorkinetan esponentzialki euskara galtzen egin gara. Eta hor nik uste, sekulako lan nik proposatzen zuen ez egitea izan nik uste nez, baino nik lagun artean epatu nuen ez, handengo nean ez, baino egia leku aprobetsatuz garantzatzuko santutu egitea guretzako leku garantzatxoa ez, baina jardunaldi interaktibo batzuk egitea ez, pixka bat, ez bakarri bere egin egirak guzteko nola da ardo bat, nola da ez dakiz zer, baizik eta handikan ere jasotzeko ez, markatu momentu bat. Bueno, uste zuen, ez da ezkaretan nintzen, eh? Luzetu ere garrantzitsua da, ez da egite. Bigarren maraz daia ditzateke eskuntza sistema, egotatzen dikoa, bosgarren puntua, eskuntza sistema ditzateke. Eta eskuntza sistema netzako datuak, hau nintzen indarguna gara, ez? Eskuntza sistemaren datuak nahiko baikorrak irala zentzu horretan, ez? Nahiz eta, adibidez, datu bezala bat esetan euneko berrogeita bat koma biaren ikasle etorkinak bakarrik daukatela iritzi
ona euskarekiko, ez? Lantzeko zerbait da, baina ikusi hezkuntza sisteman ikastolaren mugimendu guztiak dela 25 urte egin du lana, ez? Eutsi bat zaio segurazki hori, ez? Baina oraintxe daukaguna da etorkinen osgarra faktoreekin lotuta hezkuntza sistemak ere hori ez du garbi dela, ez? Nik uste hori kudeatu egin behar da. Eta, zerraren puntua, baina hemen ja da puntu bat, idatzi dudanean, benetan ez ditzarek gustatuko egotea nagoen bezala zer izan behatzen mila kilometrotara, ez duen gati behitzen eta konpartitzea dut behar horret, esatea baino ez. Eta biskabat, ditu diot, Euskaldun nire barne, hiritarrok 2.0, ez nolako ez behar dugu? Nolakoak? Hau den aldatzen, dihoa, ja, bat puntu zero bukatu zego, eta nolako ez behar dugu? Bueno, ez da dit, ba, nik esaten dut, planteatzen dut, hori da eskerrik asko. Transparentzia, ikusten naiz, kristalaren reflejoarekin. Oso, eskerrik asko. Well done. Digitala, ez? Digitala, bai, nik uste eta dela, planteatu nien enik, Mikel eta EMH eta Leizeko jendeari ez, uste oso garrantzitsua zela hau horretak egitea, ez? Eta hola planteatzea, ez oso modu gertukoa nintzat ez, digitala ez. Bigarren irekia, hor, eskolitzateke hori txegiteko ez, zer da, aktitude irekia izatea ez. Bueno, hemen filologoak segurazki egora nago didate ez, baina ez garbizalea. Eta ez garbizalea esaten dut askotan, euskaraikiko dago jarrera hori euskaldun berri izan duten ez egin torren nola da egoera, baina beti izan da ondo hitz egiten ez duenak ez daukala gunea, ez euskal komunitate horretan, ez dagoen, ez dakit nik planteatot irugarren puntu ez dela ez gara izatea. Bona hori hor diskusio asko egin ditu nik ere horre, baina nik uste eta horreka diezatela militanteak izan direnak eta beste batzuk ere gure garen ere izan dira, baina nik uste hor salto egin behar dagoela. Ez nik uste ja, ez dakitan MK hori, marketinga, esaten baina azkenean, jarrera, ez nik uste torko hendu gira lagar behitu zuen, esaten baina jepetan, eta nire nosi egin dituzten presente, ponentziak esagorazki, enfokatuagoak gai honetan, ez nire niretzako estrategiak bai egin behar ditugu euskera egoteko ez militantziaren testu inguru horretan, baizik eta apilin esaten den ingles esaten den hori, ez? Gustatzea, ez? Nik horretzen egin martxelo eta mendik behin esaten zuela, ez? Erdaduna konturatuko balira zenbat gauza galtzen dituzten ez euskaraz dakitelako, baizik eta ez dakitelako euskaraz produzitzen du nahiko izten dana ze interesgarria dan, eta nik uste hori garrantzitsua dara. Zenbat euskaldun dabe nire Donostian, asko maite duen nire Donostian, euskarari bizkarra ematen, asko. Nire horren nire ematen dit. Eta bereiek, ez dira entzitatzen. Laboran puntu da, niretzako, euskara izkuntzak gozatzen, euskara gozatzea, izkuntza bera gozatzea, ez? Nik osatu dut hakerraren ideia, ez? Motibatua dagoena bere izkuntzarekin, ez? Segurazki bertxola bila jarri dut, elementu, edo, personaje, perfil, agila, zela, ez? Niretzako, bertxolariak, badu, batera izkuntzarekin jolastu egiten dute, ez? Nik uste hori importantea da guretzeko ere, ez? Euskara jolasteko izkuntza bihurtzea, ez?